Kaiz ikasleok, gu image taldea gara. Markel, Garazi, Alasni, Ibai eta Enara. Eta lehen hezkuntzako hirugarren mailakoentzat ingurumen zaintza eta ohitura jasangarriak azalduko ditugu. Eta hori gure egunerokoan aplikatzeko 3 modu osoraz ikasiko ditugu. Azken finean lurra da guretzea eta guztien artean zaindu behar dugu. Creative Commonseko irudia hemen dago, eta horrek esan nahi du ekoizpenaren aitortza izan behar duela eta ezin duela moldaketarik egin. Guazen! Birziklatzea erabiltzen dugun plastikoa, papera eta beira sakarrontzi egokira botatzea da. Birziklatzen dugunean hondakinak berriro erabiltzen dira eta ez dira naturara joaten. Eta horrela kutsadura gutxiago sortzen dugu. Ea dakizuen nola birziklatzen den. Adibidez, nun bota behar da plastikoa? Oso ondo, edukiontzi horian. Eta kartoia? Hori da, urdinean. Eta beira. Beira? Oso ondo, berdean. Eta azkenik, ea dakizuen marroian zer botatzen den. Organikoa, oso ondo. Bigarren ohitura ura ez xahutzea da. Hau da, ura alferrik ez galtzea. Ur gutxiago erabiltzen badugu planeta osoari laguntzen diogu, izan ere ura ez da amaigabea. Hortzak garbitzerako orduan, txorrotaren erabilera oso garrantzitsua da. Gomendagarria da, txorrota itxita mantentzea eta horrela ura aurrezteko aukera daukagu. Ez hori bakarrik. Bainuaren ordez, dutxa azkar bat egitea ere bai oso gomendagarria da. Honekin ura aurrezten dugu baita ere. Hirugarren ohitura energiaren erabilera murriztea da. Argiak itzaltzen baditugu eta pantailaren erabilera murrizten badugu, planetak asko eskertuko du. Gaur egun, gure etxeetan gailu elektroniko asko ditugu, eta honen erabilera baita ere murriztu behar dugu. Adibidez, gailu elektronikoak desentxufatu behar ditugu erabiltzen ez ditugunean. Horrez gain, argiak behar ez ditugunean itzaltzea ere garrantzitsua da. Energia behar bezala erabiltzeko, eta bestela, Iberdrola bezalako enpresek diru asko irabaziko dute, eta guk ordea diru hau galduko dugu. Eta gogoratu, entxufeak ez dira lagunak betiko txertatuta egoteko. Atxeden pizka bat ere nahi dute. 3 ohitura hauek oso garrantzitsuak eta errazak dira. Gogoratu! Birziklatu! Ura zaindu! Eta energia horreztu.